Amestu bai, amestu egin. Nera ametxetan baseuen aurten pasatzen egin gauzek pasatzie. Beti daukezu burun pentsamento onena hori dago, igual egun bat joko jau ez dakinun. Nahi genuen kontzertu jotzie, ba, Euskal Herrizen arata nahi biltzie, taleko askotan jotzie. Baina ez duna uste esan, olago denbora gutxi zen, ba, aiauko ginela Bilboko abande beharren jotzea, NHZ-etan, Santurtzi. Da amets bat, baina ez nago. Sakrifikau dela musika talde baten egotia eta da orduan horredanatik gen, bezago nuke bulego bizitzeko era badala. Gauza asko utzi herrikotzu, ez? Nahet esan, ba, lagunekin normala baino askoz gutxixo egote zea, lagunekin afaltzen normala baino askoz gutxixo egote zea, bazkaltzea, lagunekin normala baino askoz parranda gutxixo egizu. Eta azkenin familiseik kendu dizkogun orduk, beste gure bulegoko familiseen pasatzeko, ba, kompensaizo handi bat ekarri dugu, porque aiau gara leko batzuta ez genuna pentsatzen aiako ginela, kontzertu batzu jo ditugu ez genuna pentsatzen joko genula, eta ne ustez dana oin arte positibo izan da. Dana ematen egia dano, eta ez nuke gauze negatiboik ikusiko, dana positibo ikusten, momentu. Bulego jaio dela toki real batean, eh? Zer izan dela pandemiaren inguru, testu inguru guzti hori. Eta beraz, ba, adibidez, bulego kideak etortzen diren toki hori ez, gaztetxeak, lokalak, eta ez dituztela zapatu, ze ezinezkoa zen. Eta bereak iztongo bat dituzte, ba, lurrera ez, jaisteko eta ikusteko zer den hori eta hori gozatzeko. Ze zorionez edo zoritxarrez, hori ezin izan dugu bizi. Beraien ametxetako bat hori da. Tutoriala maketasun era bezala, era berriat bulegok erakutsi ditena neuri personalki. Azkenin, zure bikotie maite duzu era batea, zure gurasu maite duzu era batea, zure anaiarrebak maite duzu era batea, eta publikukin sortzean harreman hori, ni beste maketasun era bat bezala ikuste, eta oala sentitzen da, oza, letrak azkenin oso barruko gauzek die, sentimenduk die, eta ez bakarrik ezautu jeiela, baizik eta konpartidu jeiela. Dordun hor kiston gauzi sortzea, ze kanto bat egon aldeu bat biok bat, ez? Elkarrekin gaude honetan. Ni gera batea sentitzet kanto hori, baina badakit publikun kanto hori abesten nahi dan pertsona hori, kanto horrekin, letra horrekin, hitz hosekin, beste zehose sentitzen nahi dela, baina behantzatea, importanti dela. Ekipo, lan asko idio! Hemengo jendeara konbentzio da gainak oso hongo jau. Publiko neho zer da olare disfrutau, aztu publikoetaz, gozatzen nahi baldin baiek gozau behasekin, zoratzeke, eta bajo baldin baudeak gu gozau eta behasek horretz harrazeko jau. Bai, permisoa bi urte zamazkeo proiektu honein, Bilboko festatan jotzea itxik, Abando Ibarran, estenaxa ondinen, atzo la oreja ebango egon nuen egin jotzen, eta hor guk arrazau hongo jau, bale? Gai. Bat, bi, iru! Publiko! Da torrena, da torrela! Konbertsaizo batzu, ba, ze edadetako publikuntzat izango ziren
gure kantoa. Nik uste oso kondizionatu zegoela. Hora gixota. Hori da, pandemi garaxe zalako, kontzertu zazpikerdi sortzitan zilako, aretotan, oza, aparte gero musiki, ba, enkaja indu. Baino... Bai, batzin planak, ba, family genet jego. Bai, plan familiarro. Zentzitzu matikena da nola edadea askotako jendia hartzen. Eta etorri lehizki zaitzula, ba, eguel gurasu bere bosturteko umikin, gero eguel ba, nerea dako jendiek, eta zarrauek, eta eusen, eta eguel ja, ba, laro urteko gantra, ba, etortze zaitzu, ba, zede eske, o esaten gustauzako bela, da, ozuma, izto hone garra da nola, ba, esati zue kontzertu asko gustauzako bela, o ez da izekantu gustauzako bela, o ez da izenak orda esola, da, ozuma, izto hone garra da, bat, jen, hor, zu jasotzi mensaje hoxe, da, geixo, gero beste anedi transmititzen. Datorrena, datorrena. Lazizu edala diferentizetea publiko bakoitzekin, leku bakoitzien, baina gu intentatzen duna da publiko hori piztie eta... Gu garbi duk egenon, zuzenekotan gozau inberganula jendi gozau arazteko, eta alaxi dila. Nei erakutsi dibena kantuek, izen da zenbat eta barrurotik idatzi, orduan da kantue obio bihurtzer. Nik uste, musike azkenin dala, na, askotan esatea ez, ba, sentimenduek adierazteko era bat, eta musiku edanak hori badaki, dala, ba, bueno, aparreki bezala, neharreki bezala, ba, kantu getie, o kantu jotzi ere bai, da komunikatzeko beste era bat, ez? Bueno, ba, tema preparatzeko orduan, Tomasek ekartzeu kantu edixe inde. Bizkerrez urrekin da, iguel arreglo txiki batzuk gola falta izate zaizko. Guri presentatzei du, haitzen jutegea, eta berak sugeritzu. Ba, ja, ni gamen iguel gitarra sartuko nuke, o beste hau. Bizkerrez urre inde etortzea, baina go, bakutze bere zera, zurranito da arena esatean ba, aportatzea du. Hasiera batin hasi ginen Bulego proiektun, eta nola etzauen rekursua ondike, ba, aldun denak laundu itezun, ez? Eta poliki, ba, azkenin oso rollo familiara juten ba, izen da. Bostok hasieratik dana garbi ikustie, etzan erresa, porque eiz esan hasieran inorrek etzun garbi ikusten noa nahi genuen jo. Hore pixkenaka, ba, bilera asko egin junginen elkarrekin, gauze asko izketan, akordatzen nahi Xabikin ordu asko pasan nikion berriketan. Berriketan zein berrenun, nola planteo berrenun gauzia, zein nahi genuen, noa nahi genuen jutia. Lepo tiritxe zigun popa euskerazekik, da pop komertziala euskerazekik. Da modernue, eta erropak zaitute, eta hori estetika oso landu batekin, bideoklipek kurrau, eta hori bat danak sentidu bat eukitzia, ez? Osa, musikaz aparte, ba, beste goz batzuen lantzi, eta ba, talde internazionalak eta nazionalak egiten bai, ba, guke ba, izatik ez. Azkenin Bulegokin amets bat bizitzen nahi da. Eta oin, ni amets hau bizitzen nahi zen momentun, badakit dala bizitza egin dugu errealo bat, badakit sakrifizio asko dakarrela behakin, baina beste alde batetik da tren bat, bai huel, geltokin bat eukiko una jetxi beharko duna, baina bitiartin, ni ez den nahi hon pentsatzen geltoki hori abernu izaiakoan. Hina eta hon bidie disfrutatzen, eta aldan dana egin, tren hortan segitzeko. Eskerrik asko. Lagun artea! Dena. Wasa!
Zentzu horretan egia da, ba, bulego egiten daben musika pizkat aldatzen da, hemen entzuten zanaren ba, estiloagaz, hemen Euskadi beti izen da dana rockeroagoa, beti izen da punkarragoa, eta dirudi gaur eguneko musika hortzik juteko joera deukela, eta diruenez, ba, bulego mondau justo tekla baten funtzionatzen dabela, jendea erantzuten dabena, eta ni beti esaten dut, ni ez dakit zein da formula akasta izeteko edo ez, baina egia da lan asko egiten badozu. Ba, azkeneko bi urte hauetan asko aldo gala estenia. Eta dago freskura pilo bat, erten dut talde oso, oso interesantik musika estilo oso diferentik egituenak, esango nuke prejuizizugek eruta gutxiso daudela, eta ni uste euskal estenia asko dala berazten, eta horrek asko asko posten hau, ze nik uste oso interesanti dela euskal estena bat eukitzie prejuizizu gabe. Ose, bakoitzek benetan nahi duna egin eta nik uste lortzen nahi gara. Hau, aske izatera usartzen diren denentzat, ez utzi inorri esaten, zer jantzi behar dezuen, zein maitatu behar dezuen, edo nola bizi behar dezuen bizia, izan aske, barruan dagoena da. Euskaldunok ez, ba, mundura atera garela eta komplejo asko kendu ditugula. Eta horrek ez, zabalkuntza horrek edo bueno, globalizazio honek baditu gauza txarrak eta gauza honak. Eta gauza horietako bat da, ba, gure musika ere esportatu dezakegula. Euskeri aiatzia hain beste lekota, guretzat hori gizon satisfaixo. Alde batetik, galderia ez zeba euskeraz, erantzuteko ezke oso erresa da, juti edo zeinena, kaletik, ikusti eze hizkuntzatan nahi da nizketan, eta galdetzi ez, zeba. Eta beha geldi gozitu nola, en plan, nola zeba. Ba, ezkenik, hola hizketan nahi, eta hau da nere hizkuntzia, hau da nere komunikatzeko eria. Orduan, letrak egiago nahi ginen hizketan ez, ba, barrutik egie, pertsona idaztie, gertuko pertsona, eta zea, da, zeba euskeraz, ba, ezkenin guk bizitxe euskeraz egie, edo guk gure lokalien, gure lagunartien, gure askoekin herrixen bizixe euskeraz egite dugu, familixekin, bikotiekin, gurasukin, semealabakin, gure artien bulegon, danok euskeraz egite dugu, orduan raru izango zen euskeraz egite, ez? Azkenin, bueno, nik errespetatzet, eta defenditze jut gaina, taldiek, euskaldunek dienak, eta inglese egite denak, erderaz egite denak, frantzez egite denak, bakoitze berean bizixu, behan metak eta behan zeak dauzke, baino guk hola bizi dugu eta guk etzan erabaki bat izan. Eskerrik asko kontzertutara etortzeagatik, kontzertuetan gozatzeagatik. Eta eskerrik asko euskaraz bizitzeagatik, zuek gabe honek ez du zentzurik. Eta guazen azken dantza bat egitera, aupa zuek! Zentzurik ez duen arren, zuritzalaren koloreak faltan botatzen. Asi naiz amabiak aldera gauero, unetxo batez gauzak aldatzen han eta hemen. Zurunen eguzkia ukitzeko gai ginen. Agian zu ere oroituko zara noizean behin, aldrebe xamarra naiz batzutan oraindik. Urduri jartzen aiz begitara zuzen, begiratzean egia esan, espaldian bare-bare dago dena, urteak pasa diren arren, hau betirako da, eta bakarrik bazaude, begiratu gora, antxe aurkituko dituzu, gure izarrak, eta bakarrik pasaude, begiratu gora, antxe aurkituko dituzu. Zer, gaur gure objektibo ikan dina, dek emozizu kontrolatzea.
ez dugu inber eserre planeatu ez da honik, bale? Orduan, intentako jau beti egin igual-igual egia, ez geixo moio, ez gutxixo moio, batese, kontuten hartu bizualizau, ikusi gauztela familiko jende asko, laun asko, emozionaute, dan ematen, ikusi gauztela asko jo plazia, arrebenta. Aldrebe xamarra naiz batzutan, orain di... Ezke, hau da ez, biziozun egon gana proiektu askotan bizitzen, lutsatzen eta amesten eta pasatzen ere. Tipo, alcanzaste, ¿eh? Me he inventado un acorde. Re plástico. ¿A esta no le vas a hacer? No. ¿Cómo que no? Venga, unas preguntas. No. Mamá, si lo hiciste a tu merchana, experiencia y polite, ¿eh? Va, yo soy experiencia. Seguro que no tenéis ni polite. Hombre, hola, ¿qué es eso?